Oraingoan ere lehiakiderik gabe, laugarren aldiz aurkeztu da Patxi López Euskadiko sozialisten idazkari nagusi izateko. Arro azken 3 urte terdi hauetan Jaurlaritzan egindako lanaz. Helburuak bete dituztela dio, naiz eta Eusko Alderdi Jeltzaleak oposizioa arduragabea egin duen. Bereziki, fiskaletatearen erreformaren gaian. Buenos días, y eso es inmoral. Lo que hizo el PNV ha sido inmoral. Azken hauteskundeetako porrotari aurre egiteko alderdiak gizartera ireki nahi du, ideiak berrituz eta ustelkeriari neurri zehatzez aurre eginez. Ustelkeriaren aurka altxatu beharra dugu. Eremu eta maila guztietan, politikari ustel guztiak zigortu. Hiritarren konfiantza berreskuratzeko erabaki eraginkor eta ausartak hartu behar ditugu. Estatu eredua ere aldatu nahi du. Autonomia estatutik abiatuta, estatu federalerantz. Sozialistok hiritarren estatu bat defendatzen dugu. Hiritarrek kontrolatutako estatua eta printzipio hauek defendatzen duen eredua. Askatasuna, berdintasuna, elkartasuna, autogobernua eta bizi segurtasuna. Euskadiko Alderdi Sozialistaren ejekutiba kideak dira, 38 gizon eta emakume. Sozialisten 7. kongresu hau amaitu eta gero murritzagoa izango da. 21 kide izango ditu Patxi Lópezek gidatuko duen zuzendaritzak, bere berraukeraketa ez baitago zalantzan. Barne egiturak txikitu eta zeregin zehatzetara mugatzea da biltzar honetako helburuetako bat. Bihar arte ez dira ofizialki ezagutuko, PSE-ren ejekutiba osatuko duten 21 lagun hoien izena, baina segurutzat eman daiteke esaterako, Idoia Mendia, Gobernu Sozialistaren bozeramale ohiak indar handia izango duela bertan. Garrantzitsuak dira gure gizarterentzat eta Euskadin momentu historiko bat ari gara bizitzen, eta beti prest egon naiz Patxi Lópezerekin lan egiteko eta Alderdi Sozialista guztiarekin lan egiteko egongo naiz eskatzen didaten lekuan. Jesus Agigurenek ere alderdiko presidentziari eutsiko dio naiz eta politikaren lehenengo mailatik aldentzeko borondatea azaldu zuen. 306 ordezkarik gaur eta bihar alderdiaren norabide politikoa eta barne antolaketa zehaztu beharko dituzte. Alor honetan hainbat berrikuntza, inkonpatibilitateak, instituzioak eta alderdi barruko karguen artean eta primarioak, barne karguak eta hautagaiak aukeratzeko besteak beste.